lapuk hau erabili nahi duzu, Interesatuta zaudete? Gainera, artxiboa, kolorez, eta gero umeekin txuri beltzez eta gehiago idazteko prest dago. Hementxe kartulina izango dugu, folio tamaina, portadan landarearen atala jarriko ditugu gehi izenburua, eta behin irekita, 2 folio jartzeko aukera dago. Hauze eta hauze. Espero dut zuen gustokoa izatea. Begiratu, originala eta umeekin folioetan jarriko duzuena. Beste bat arte.